Urtero bezala, aurten ere Getxo Linguae martxan dugu. Hartuko dut berriro, demoreskuratuko dut, Itziarrek egin duen moduan eta esan da, Xabierrek esan dagoa, irakurte eta arantxa. Edizio honetan, irakurtzeko gaitasuna lantzeko eta ebaluatzeko estrategiak izango ditugu izpide. Bueno, esan dugun bezala, lehenko galdera. Itziar ez da izara. Maiatzaren 17an itxaroten zaituztegu. Soluzioa banik hizkuntza bakoitzari begira jartzea eta noiz bat eta noiz bestea eta horrelako defensa sistemetara bueltatzea ez dut uste soluzioa banik, baizik eta ikuspegi integralago bat, hain zuzen ere, zabalago bat. Getxo Linguae. Para terminar, hoy leer y escribir es más frecuente, es más importante, es más deslocalizado, es más tecnológico. Norain menderatzen duten bigarren hizkuntza gaitasun nahi naiz. Denbora guztian, nik batez ere bigarren hizkuntza daukat buruan eta batez ere euskara daukat buruan.